Gaur Ereñoko Gabika auzoan dagoan San Juan bateatzailean ospatu dau gotzainak defuntuen eguna bertako alkarteagaz batera. Zuze pinozko gela asko ditua da realitaren etxeak. Gaur txedoko erronka hori. Gior kampuan etxibarik, dano sentitu jarrikoaren maitasunan, alkartearen arrela hori. Egun aparta benetan herritarrentzat, hainbat urtez geldirik egondan 1889ko erlojua barriro martxan jarri dalako, inaugurau eta bedeinkatu eginda. Benito Jeregik beregunean egindako erlojua Muskizko Somorrostro eskolan erabarritu dabe. Mikel Jeregi, egilearen biloba. Esan behar da teknologia aldetikan dala erloju bat transizio garaikoa, hau da, erremintari utzetikan izatea mekanizazioa dijoan erloju bat. Gaspar Martínez ondare eta kulturearen Elizbarrutiko arduradunak erlojuaren nondik norakoen barri emon dau. Gaur eta hainbat ikuspuntutik egun handie, ospakizun handie. Hor bertan bera itxite egoan erlojue, ostabe martxan dau. Eta horre badeko zer ikusi ere bizitza gazbe. Erlojuek marketan dago erritmoa eta gure bizitza pasaera.